Baina festa bukatzeko unea gero eta gertuago zegoen, alkate txikiek egun guztia jolasean igar ondoren, udaletxeko areto nagusia abiatu ziren. Han egun batez izan zuten boterea bueltatu behar zuten, pena pixkarekin hori bai. Hala ere atzean, anekdota on ugari uzten zituzten. Eskerrik asko gaur udaletxeari egin dio lanaren gatikan, ni aztuta egon du nahi zion.